venga. Ba, eskerrik asko. Oi! Dio, honek ere bada azukera gehiagik igual, ez? Honekin dizula. Kaixo, txon. Tamaina, ez terkeztu galderik egiten. Bueno, ondo. Hemen esiko naizo? Jarri lasai. Zer moduz, Julian? Zuk itzegin lasai? Guk bitartean esango dugu, Julian Jantzi, lesakako rubilua, Argazkiak eta bere garaian futbolista izan dakoa, banan jokatzen du gaur egun, eta telebistan egin du dena. Bueno, dena ez, handiken informatiboak eta handikan horre falta dea, baina... Ibarrate apuntatu. Bai, agian soberak geldirik hortzen pantalla irakurtzen eta denbora guztien eta hoi neotzeko... Ez da fitxaje txarra, hau. Julian Jantzi, orain, reality berri batekin zabiltzate, TV baten. Bai, Invictus, aina bera, zuk ere korreketa egintzu, ezta? Bai, baina ni oso Invictus nahi dine. Zuen nahiko garaiztin ja, ezta? Bai, oso programa politia, ze, bueno, batzuk hartzen dute tankera konkisekin, ezta? Probak eta natura, eta bar, gortasuna, eta, bueno, badu, bai, zer ikusia. Baina, kasu honetan, guk hartu ditugu pertsona batzuk, bueno, sasioan daude, beste batzuk igual ezain beste, eta orduan, inbarkutana da, alegito bekin prestatu beraien burua, gero lasterketa batean parte hartzeko eta albadu irabazteko. Baina ez lasterketa arrunta, baizik eta oztopo lasterketa da. Zer egiten da oztopo lasterketa hori? Ba, oztopak hain ditu. Adibidez, Eternal Running, da, bueno, hor badire Eternal Running, Spartan, Farinatos, badira lasterketa desberdinak. Eta kasu honetan, gu hasiko gara Eternal Running, lasterketa horrekin. Eta, bueno, hor izaten dira 10-12 kilometro eta 80 oztopo gainditzen. Eta oztopoak denetarik. Osea, badire airian inbarrekuak, lurrean, erdi arrastaka. Errenta aitorpena egin, albada, saia irabazten duzu gehien bat. Eta, bueno, oso gorra. Zegado, aztentzea, abiadura handia da, oztopoak gaindituen behar, orduan, karo, baizu erritmoa eta bajatzen denean, edo gelditzarenean, erritmo hori, gero, hartzia berriz gozatzen dela. Eta nahiko gorra da. Batzuk... Beraz, konkizeko errepikatzaile batzuk, gorrotxa behor da. Jode, gorrotxa. A ber, ja, ez dakit aguantatuko duen, ze, garo, gauza bada, eske konkizen da bizira opena. Eta probak ere gorra dia. Baina gurian da evoluzio bat. Eta ebez, gorrotxake, bueno, badu aparte beste gauza bat, da pisua. Zego, hasi zenean, 84 kilokin, eta garo, alturatan ibiltzeko eta hola gainditzeko eta oztopo ba nahikoa lan, ez? Orduan daukagu nutrizionista bat, Eider, oso nadana, eta gorrotxak zaindu barko du bere burua. Hau da, galdutu barko ditu, igual 15 kilo. Ja gai den. Eta horretarako, hasi barko du jaten. Ze, karo, kontua da, dagoen modun, ez duelako jaten. Ze, berak egiten dugu saldo, jaten du 11-etakoa, eta atxalde osoan ez du ezer jaten. Eta goztotik batean lan egiten du aparte. Orduan, jaten duena, pentsatzen da horrek ere lagundu ez egin. Eta ero badugu bertze kasu bat, eta da Maialen, guztiz kontrakoa. Ez da, 50 kilora iristen. Dago hola, oso argal, ibili zen konkisen, tu al norte jo al sur, edo zen ora, beste erraditu bat egin zutena, eta dago oso argal. Orduan ez da iristen gutxienekora. Eta gero, berak karga hartu nahi du, baina ezin du. Horire, pahotxa, kilo zuri itzaiz horrela hori gertatzen. Normalia izaten da alberantziz, Momentuz, guri ere ez. Hori guztia, Julian, izan Invictusen, lehiakidek izango duten garapenari buruz edo. Baina, azteko eta behin, Invictus izateko horrela, zer behar da? Invictus izateko? Zer behar du, persona batek? Baina zertan, lasterketa batean edo bizitzan edo... Oroar, hemen saio honetan parte hartu eta zerbait egin alizateko. Amorerik ez eman. Buru horri izan. Hori da. Erran, hau ingo dut eta ez etxi. Azkenean, ze gauzak lortzeko eta batzuetan sufritu behar da. Eta gero, batzuk hasten dira sufritzen eta egiten dut, jak, bera, ba ez, sufritzen duzula. Balintza bakarra hori? Hori da, eta naparra baldin baztea badao modu bat oso erraxa. Eta da, barrabilik ez? Ez da. Eta bera kutsura. Eta jazta. Aipatu duzu buru hortasuna. Eta aipatu nahiko nuke ze gorrotxari buruz hitz egin duzu. Baina beste figura bat berriz ere Jantziren ondoan ikusiko duguna eta da Manuma. Manu Maritxalar. Hombre, Manu Maritxalar. Zer moduz Manurekin, Julian? Ba, ondo. Bueno, bera badaki zer den telebista, badaki zer den realitia, gurekin ibilia da, bai un tabagaztelun. Ba, setxean ez dut uste, behin ez da dut gogoratzen, konkisen ez da izan bat aldiz, da gurekin ere bai, eta gaina kapitain modun. Gauza bada lehiakide izatea eta besteak kapitaina. Etxetik gauzak erraz ikusten dira, baina erabaki hartu behar dira, estrategiak, probak eta planteatu, aurre ikusi, ez da bat ere erraxa. Orduan berak hori dena ezagutzen du, telebistaren dinamika ere bai, eta badaki estutzen ere. Eta badaki Invictus itzatea ere zer den, ez da? Manu Maritxalar ez bada Invictus. Jakin barko luke, bentsa, jakin barko luke. Minutu onak... Barkatu, barkatu. Nahi bazto, hasiko nahi berriz galleta jaten. Orain gatoz... Ez que bestela nire izintzen. Beste bila una doz orain.
Orduan gaude, bat, bi, hiru, lau, gehi beste bi, orain 6. Bai. Eta denok hitz egin behar dugu pixka bat. Orduan, dosifikatuko gure diskursoa. Ze bestela jarriko gara, ez kara geratuko. Beste bi lagun aurkeztu errizkizut orain, Julian. Bat azuk esan duzu, eta horrek asko laguntzen duela gainera naparra da. Bai, nor? Oso kaska horra gainera, beti aurrera. Beste berriz, bizkaitarra, algortakoa. Eta da, bersolaria, musikaria, abeslaria, aktorea, eta beste mila gauza gehiago. Gurera datoz, Xabi Elizalde eta Itxaso Paia! ¡Épale! Abon! Kaixara! Nega hau zautzen du. Napar guztiek ez zautzen guztiak, Alkar. A ber, agurtu en Velociraptor. Nola da hori? Eta euskaraz nola? Harin ez dakizte, nola zen? Azkar saurioa do, nola zen? Bestela ondo zaude, Xabi? Bai. Eta izu txarri pasatzen ez, da? Ez, momentu zen. Xabi Elizalde, Naparra, telebistan behin baino gehiagotan ikusi duguna, Itxaso Paia ere, bai? Zu bizkaitarra izatez gain gainera, musikaria, persolaria, aktorea, gauza asko zara. Bai, danean ibiltzen gara pizkat. Eta gure kasan ere ibiliko dira. Xabi, gaur zertara gure kasara? Ba, gaur Juliani pixkat saltxa jarriko diot. Ea nola moldatzen den publikoari irribarreak askatzen. Nola irribarreak? Hombre, zu txisteak gustoko dituzu? Bai, ez? Gustoko bai, entzun bai. Entzun eta kontatzen pixkat txarra, ez? Bueno, bera, behin irratin elkarrekin lan egin nula eta, bai, banunolako sestio bat eta, bueno, txiste batzuk irakurtzen ditun. Bueno, ba, irakurri ez, gaur, Xabik geroxeago eskatuko dizu, batzuk kontatzeko. Men? Hasi, bai? Hasi zure erreporteria bizka freskatzen jantzi. Txiste hau zaba, txistek euskaraz. Ez da raxa, Jantzi, gubiok irratian ere ibili ginen elkarrekin. Horregatik, hori... Kontatu genituen mordo bat euskaraz, badaude. Irakurri bai. Sekulako bilduma egin genuen, hasi buelta batzuk ematen. Bien bitartean? Zenbat dia, zenbat txiste? Lau. Lau gozen erdi bat, pensatu. Zu pentsatu da buruari buelta gogorra, gogorra. Azte lana jarrizki eguna. Itxaso Paia, konta eguzu. Bai, hori gero, lehenbizi, bueno, Julian guk ondo ezagutzen zaitugu, bai, hemen gure aurkezpena egin behar izan dute hauek, baina guk oso ondo ezagutzen zaitugu, eta badakigu, telebistan ibil izan zarela, gaztelaniaz, euskaraz danean, Patagonian, hemen, bestean. Baina galdetu nahi dizugu, gogoratzen duzun zure lehenbiziko aldi hori. Lehendabiziko kastina? Bai, lehendabiziko aldi hori. Lehendabiziko aldi, badaki telebista zari garela, badaki barratxo. Baina, bai, eske gogoratzen du lehendabiziko kastinenik bertan egin nuen, nek telebistakien ez duen inolok harremanik, ez nuen pentsatzen ere, ez naiz kazetaria, eta hor bestelan batian haren nintzen, aldatu nahi nula, eta ez nekin zer egin, eta hasi nintzen soiltzari izatiko oposeketa batzu prestatzen Iruñan. Ba, Iruña horra, tope. Eta, kriston agobio, ikasi ez dakiz zer, eta korto batian, kasualidadea, koinaduak eta korto bat inbartzula, hor eskolarako edo, eta azken orduan aktore batek kale egin eta norbait behartzutela. Eta esan zeteken, bueno, etorri eta ez duzu itzein behar, bakarrikan begiradakin eta zeu zara azaldu eta horrela, ingo dut. Egin nun, antza ongi, eta ere garrantzian, ezu, eta zuk telebistan zer ez duzu, zera, tero handrik ere gauza bera, eta zer ez duzu, aniz, azkenin, potrorik ez? Betiko galdera, naparra bat izin zaila esan. Eta gaina esan zian, zer dako zo galtzeko? Ba, zebez. Pues benka joan, eta torren nintzen, onat, miramonera, urduri. Galdera zehatza da, zein da ETB-en zure lehendabiziko aldia. Pentsatu ondo, zein da ETB-en zure lehendabiziko aldia. ETB-ko programa batean. Programa batean? Zehazki. Jode, badaki, ez da vigenten edo izan zen, Beraz, gaina galtzanako arraruak eta galtzerdiak que no iban a juego, esaten ziaten baina. Ez dela kontatu. Horixe izan zen, ETB-bik nibili zen ez da vigenten, baina horixe da, Julenek esaten duen bezala, bueno, quiero llegar a lo más alto. Hori. Quiero llegar a lo más alto. Denaren Euskal Herria adi, hauek dira Julian Jantziren lehenbiziko minutuak Euskal Telebistan. Pero segura que no se lanzaría a intentarlo a cualquier Yo, por ejemplo, el tema este del famoseo que habéis estado comentando por ahí y tal, pues yo, nada. No, yo estoy a gusto delante de una cámara o delante de un micro, o sea, no me produce ninguna sensación negativa ni nada, o sea, estoy deseando. Como no pierdo nada y como realmente soy un salsero y pues me gusta probar cosas nuevas, pues dije, pues bueno, me voy a meter en este mundo de los castings.
Lo pasé y tal, y no sé, a mí yo tengo entendido que había unos 10.000 o así que se presentaron al casting y como que unos 200 así entramos, ¿no? Dije, bueno, pues yo me consideraba un borrego en ese aspecto, pues bueno, 8.800 más borregos que yo, pues yo por lo menos he entrado dentro, ¿no? Y oye, quieras o no, oye, el técnico este es muy bueno, yo creo que se merece un aplauso, ¿no? Está ahí, dale que te pego ahí, con los ribitos y tal, súper grande, tío. Zenbat urte dauzkazu hor, Jantzi? Hori duela 17 urte edo. Hori zenbat urte da? Niko hain 50 ditut, batera kontuak 17 gutxiko. Kalkulu egin, 30. Jangoikoren nahi jarekin 33 bat edo. Ordurako ja, Nafarroko telebista batian, Nafar telebistan nahi zero, baina Nafarroko Canal 4 hasian nintzen, aurkezten edo laguntzaile eta kaleko reportea egiten eta bar, telebista lokala eta bar. Eta kasualidadia, Bai, ikusi, hombre. La guarida de Camil, Amaia Rayerekin terrela. Julian, baina kontua da, zu sartu zarela telebistan, lehenengoz behintzat, quiero llegar a lo más alto. Ez, hori gero entatu nintzen horretaz. Premisa hori hartuta. Ez, nire itzateken hori erran. Nire errantzateken. Behar digu tipo bat, telebista lokal batia lan egiten duna, eta nolatan sartu den, zer bilatzen duen, zer horraino. Ez erekin zazan ikusi benean. Nik fama lortzeko edo zen gauzengo nuke, ez dakit norekin noeratu, ez dakit zer egin, eta nire nun sartu nahi zen. Zer da ba? Eta gara, nik ez nun, zentzu horretan ez nun inolako jokorik eman, zer nik fama eta nik ez nun behar, nik sartu nintzen, guztoko nuelako, eta kitxo. Eta ala ere, nahi gabe ere iritsi da, alo mazaren den horretaz. Eta erran, bera ditzaia gustatuko, baina zure zuzendariari esker, Begoña Atini esker, Begoña Atin, etxazula moztu, zagola da, hemen txenako telebistan gaur egun. Toma ya. Berak hori ikusi zon. Bakarra batekin eta mantzatekan aurrera. Txalo, gurera. Begoña Atini. Antxo! Kontrolean. Julia, barkatu, hemen publikoan badaukagu lagun bat, Zurine. Hola, Julian. Kaixo, Zurine. Zuzinen konkisen txubaskerokin azaltzen zan hoi. Bai, tarteka bai. Asko zobeto zaude txubaskero gabe, Eskerrik asko. Inok ez igualetu behar bere beste lehenengo aldia, porque hemen aikea danak lehenengo telebistako aldia. Saiatu gara, Saiatu gara. Baina ez du erantzun. Venga, Julian, venga, guatxabal. Ez du erantzun hor, Zurineri kontatu nahi badiozu, guri. Ez que lehendabiziko aldia gauza askotan badal lehendabiziko aldia. Orduan izan zan sin más. Porque hori esatzen dute sin más izan zuten guztik, baiet? Bueno, ya está. Julian, jantzi isilik, Ez, igantziko jaietan. Eta horraino irakur dezake. Igantziko jaietan. Listo. Gogoan duzu, Jantzi. Duela asko, Duela asko, hori bai, duela asko. Jarri behar da txubaskero.